Gehien gustatzen jatena da bertoko ambientea. Ambientea, giroa, jendearekin egotea, ondo pasatzea beno batera eta disfrutatzea. Zintzu dira txosnarik onenak goikoak edo bekoak. Zein? Denetan egoten gara, gaude txosna guztietan. Nik eratuko naz bekoekaz. Ez dakit zeintzu diez, zenbeiz galdakoakoaz. Zein kuadriak irabaziko limoi saria aurten? Hori zaila da, Guretzat ez daude limoiik, Hori jasaten badut igual sortuko dugu zure artean rivalidadeak. Baina ez dakit, baten bat esatearren zer gertatzen kuadrilla. Ez dakit, guzura eretza. Denoi limoia gustatzen zaigu, orduan. Uste duzu ezuek irabaziko duzuela? Baten bat igual bai. Nork irabaziko du kuadrilla txapelketa aurten, berriro patxiko izango da garaile. Aurten flojo dauz. Espero ja aurten desbankatzea eta beste kuadrilla bat izatea txapeldunak. Saiatuko gara guizetan. Guk seguro ezetz. Egurre. Eta haupa galdako.